Esan dugu dagoeneko, beste norbaiten kontura diharduten langile guztiek kotizatu behar dutela gizarte segurantzan. Baina nola kalkulatuko dugu hilero ordaindu behar duguna? Lehendabizi, hilabete bakoitzari dagokion kotizazio oinarria zehaztu behar dugu. Horretarako, nominan agertzen diren kontzeptu hauek izan behar ditugu kontuan. Alde batetik, soldata oinarria. Eta beste alde batetik, soldatarekin zerikusia duten beste kontzeptu batzuk, hala nola, antzinatasuna, obariak, gehigarriak eta abar. Bai. Eta azkenik urteko aparteko pagak. Hilabete bakoitzari dagokion kopurua kalkulatzeko, urteko aparteko pagen kopuru osoa 12 zatitan banatzen da. Eta bukatzeko, hiru atal horiek emandako kopuruak gehitu egiten dira. Lortu dugun kantitatea, nominari dagokion kategoria profesionalaren gutxieneko mugaren azpitik badago, gutxieneko oinarria ezarriko diogu. Gehieneko mugaren gainetik badago berriz, gehieneko oinarria ezarriko diogu. Ikusten dut ongi baino hobeto prestatu duzuela gaurko klasea. Jarrai dezagun. Ondoren, lanerako ezintasun iragankorraz hitz egingo dugu. Lanerako ezintasun iragankorra. Izen handi-mandi honen atzean, langilearen baja baino ez dago. Dela eritasunagatik, dela laneko istripu bat izan duelako. Baja hori, eritasunak edo lanekoa ezten istripu batek eragina denean, langileak jaso behar duen diru kopurua kalkulatzeko, oinarri erregulatzailea zehaztu behar dugu. Horretarako, langilearen soldata oinarria hartuko dugu eta 30 zati egingo dizkiogu. Eta zati bakoitza, bajan egon den egun kopuruaz biderkatuko dugu. Baina, ba al dakizue langileak diru hori nola jasotzen duen? Bai, nik badakit. Begira, bajan dagoen langileak jaso beharko lukeen kantitatea hauxe da. Lehendabiziko 4 egunengatik, eluke ezer jasoko. Laugarren egunetik 15. arteko egunengatik, oinarri erregulatzailearen 160 jasoko du. Kantitate hau enpresarioak ordaintzen du. 16. egunetik 20. arteko egunengatik, oinarri erregulatzailearen 160 jasoko du. Kantitate hau gizarte segurantzak ordaintzen du. 21. egunetik 18. hilabetera arteko egunengatik, oinarri erregulatzailearen 165 jasoko du. Kantitate hau gizarte segurantzak ordaintzen du. Oso ondo, miren. Baja, laneko istripu batek edo laneko gaixotasun batek eragina bada, zenbat jaso behar duen kalkulatzeko, oinarri erregulatzaileari langileak egindako aparteko orduen batez bestekoa gehituko diogu. Nola kalkulatu ordea batez besteko hori? Ba, begira. Batez besteko hori kalkulatzeko, azken urtean egindako aparteko orduen gehiketa egin, eta kopuru osoari 12 zati egingo dizkiogu. Langileak goian aipatutako kantitatea gehituta lortzen den kantitate berriaren 165 jasoko du. Aurra erditzeagatik bajan dagoen langileak, oinarri erregulatzailearen 100% jasoko du baja hartu duen lehenengo egunetik. Baja honen iraupena 16 astekoa da, edo 18-koa aur bat baino gehiago ekarri baditu. Ongi, Jon. Saio hau amaitzeko, gizarte segurantzari kotizatzeko erabiltzen diren agiriak ikusiko ditugu. Kotizazio agirien bidez egiten dira kuoten sarrerak. Segidan, kotizazio agiri horiek ikusiko ditugu. TC2 agirian, enpresaren datuak eta langileenak agertzen dira. TC2 bat agirian,
euren kuotetan murrizpen eskubidea duten langileak agertzen dira, besteak beste, elbarriak eta 45 urtetik gorakoak. TC bat agiria gizarte segurantzari derrigorrez lagundu behar dioten enpresek aurkezten dute. Azken batean, kotizazio buletin bat da, non TCB agiri ereduan agertzen diren kotizazio oinarrien gehiketak kontuan hartzen diren, eta baita TCB bat agiri ereduan agertzen diren laguntzak eta obariak ere. Ordaintzekoak epea bete eta hilabete baten buruan sartu beharko dira, baimenduta dagoen banku batean. TC bat 14 agiria, borondatezko entitate laguntzaile gisa dauden enpresek aurkeztu behar dute. Agiri honek TC bat agiria ordezkatzen du. Gizarte segurantzaren gainean esan behar nizuena, esana dago. Beraz, gaurko saioa hementxe bukatzen da.